Gaur Arrankudiaga Zoioko herrian bildu gara, Aiaraldeko hizkuntzen mapa aurkezteko. Aiaraldeko hizkuntzen mapa proiektua Aiaraldeko herri kurrikulumaren baitan kokatu genuen, eta proiektu hau aurkeztu genuen Hezkuntza Foroan. Hezkuntza Foroa da Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak daukan marko bat, eta bertan eskualdeko ikastetxe guztiak biltzen dira. Eta proiektua aurkeztu genuenean aurrera egin genuen, eta beraz jarri ginen horren diseinuan, metodologian, helburuak nola landuko genuen, eta hori luzatu egin zen ikastetxeei. Proiektu hau 2023-2024 ikasturtean hasi zen. Ikasturte horretan datu bilketa bat egin genuen, ikasleek etzez etxe begiratu zuten zenolako hizkuntzak eta jatorriak zeuden etxe bakoitzean, eta ikasturte honetan datu bilketa horrekin eta datu base horrekin gelaz-gelaz eta ikastetxe bakoitzean eta herri bakoitzean dauden hizkuntzekin eta jatorriekin sormen lanak egin dira. Eta sormen lan horiek aurkezteko gaur Arrankudiaga Zoion bigarren zikloko ikasleek aurkezpen publiko bat egin dute Arrankudiaga Zoion dauden hizkuntzak eta jatorriak azalduz. Guk proiektu honi garrantzi handia ematen diogu, azkenean ikusten delako herri bakoitzean eta eskualdean daukagun hizkuntz eta kultur aniztasuna, eta hori ezagutarazi nahi dugu eta balioan jarri nahi dugu, baina batez ere euskara ardatz izanik. Euskara irudikatzen dugulako zubi bat bezala eta guztiok elkar ulertzeko hizkuntza bezala.